Hirigune elkargoak laborantza plangintza onartu du, zer egiteko zehatz-xehetasunak berehala. Gure arrantzaleek Europako diputatuekin solas egin ahal izan dute egun hauetan, main gainean berriz ere debekurik pairatuko ote duten izurdeak eta babesteko. Eta Irulegiratere itzuli bat eginen dugu, kulunka euskarazko haurtzaindegia barnetik ezagutzeko. Arratsaldeon Baionatik, Ipar Euskal Herriko berrien oihartzuna berehala hementxe iparraldearen orenean ongi etorri deneri. Zertan da laborantza, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberuan, iparraldeko Euskal Hirigune elkargoak laborantza eta elikadura politika landu, finkatu eta bozkatu du, zer aldatuko ote da gure laborarientzat. Lehenbiziko gauza da argiki diru laguntzak badirela, maiteko, badira hainiz gauza egiteko etxaldetan, eta herri elkargoa hor da laguntzeko diruarekin, hoi lehenbizikoa, eta gero konkretuki ere, bada laguntzea, hautetxien laguntzea ere, proiektu batzuen muntatzea beren tokietan, bere poroetan, adibidez Siberon eginden bezala instalazio edo transmisioari buruz. Laborantza osasuntsu dago, baina ongi begiratzen badugu, baserrien kopurua, 15% apaldu da alere 10 urtez, 10etik 3 baserri txikiak dira. Enpleguari dagokionez, kasik 9.000 laborari ditugu, anitz gutiago, denbora osoz, 10etik 3 emazteak dira. Euskal Hirigune elkargoaren arabera etxalde gehienek kalitatearen aldeko parioa egiten dute. Laborantza ez dute ganen argunt ongi dela, baditu anitz abantail eskoleriko laborantxak, baditu hainitz oino etxalde, beste lujalde batzu konparatuz ere, hainiztasun hori badu, indarra badu, kalitatean ari dira, eta tipiak izanik ere gure laborariak bizike ongi ari dira lanean. Herri elkargoa gaitzeko lana egiten duela, laborantzari buruz eta laborantza sustengatzeko. Eta hor txosten baliosa, atera dugu, denek elgarrikin eraiki dugun zerbait da. Baina ala ere guk azpimarratu nahi ginuena da, izanen denez ebaluaketa bat, nork ebaluatuko du, hori? Ez dakit aski denez, ondatia nahikaria bada laborantzaren launtzia, gero nik pentsu dut behar dela bai, mentuaz ezagik gehiago ere, benan eskoleriko laborantza behar da lagundu, nahi aditu laborariak atxiki tokian bai. Pausua zentsuan emana da, baina horren atzean, hala ere gu behagira, ze ekintza konkretu, ze aitzinkundu ezagiko den. Gaur egun zuzenean laborarieria bendirenak 2.000.000 euro petik dira, kasik 4.000 etxaldeentzat ikusten da zomat egiten duen bakotxerentzat egiten du batez bestean 500 euro, ez gira erronken ainean, ez gira desafioen ainean, eta askioz ambizio gehiago beharko dira ezagri, aharetan, adibidez, gazteetan 15% baizik laguntzen da, berritezke instalatzen diren gazte guziak lagundu. Bertzalde elkargoak egitura berria sortu nahi du lehen sektorearen gaia kudeatzeko, bat gehiago gehiagiote. Horren helburua ez da baten gehitzea, da hatximaitea nun toki hortan, panorama hortan, delako hortan, nun den beharra. Eta beharra da gauza hurien elkartean koherentzia bat emaitea. Elkarte bat izanen da, eta elkarte bat gisa gehituko ditu jende batzu, bakotsak bere norabideetan, eta eskoleriaren, lujaldearen, laborantzaren honetan, hori da helburua. Laborantza lujoiek, zonbatera noiz arte, joanen diren hor eraikuntzetara, eta hori behar dugu absolutuki babestu, hor bat dugu organismo bat lurzaindia, deitzen dena, baina elkarte bat dena. Eta orduan, herri elkargoak nahi luke nolabait lujoren kontrolpean edo ezartzeko beste zerbait sortu. Guk diogu lurzaindia hor da, zergaitik ez dugu lurzaindia dirustatzen, guk eran nahi du herri elkargoko sos publiko horrek, zergaitik ez du lurzaindia dirustatzen, eta hola nolabait kontrolatzen dugu ere hori lurren bidakaerak. Nik ez dut pentsatzen badela beste asoziazione edo beste zerbaiten beharrik badela, laborantza ganbara ofiziala bada, gu borrokatu eta
nik eman dut bojoka hori eskoal herrian ukangindezan toki bat, Donapleon badira bulegoak, langile handana bat, bada labrantza ganbara ofiziala. Nik beti errandut, eta guai ere pentsu dut, denek elgarrekin behar gindukera laniana izan. Gero errespetatzen ditu ni laniana edien asoziazionek guziak, benen badelaik toki bat ofiziala, behar ginduke denek laniana izan elgarrekin. Laborantzan erronka frango beti, klima berotzea, eritasunak eta jabeak zer egin behar duten etxaldeak gazteagoen esku uzten dituztelarik, nun bizi, nola jokatu, eta kezka ondoko urteetan 1500 etxalde desagertzeko arriskuan daudelako. Barda burutu du Europako Parlamentuko arrantza batzordeak Ipar Euskal Herrian egin duen bisita. Arrantza sektore eta hazkuntzako profesionalen ahotik zuzenean beren beharrak entzuteko parada izan dute horrela. Itsasontzien modernizazioa lehiakorrak izateko eta gero baita ere sektorea atraktiboa egitea gazteentzat eta horretarako baita ere modernizazioa eta zelan saltzen dugun arrantzarako sektorea oso garrantzitsua da eta baita ere emakumeak sartu ahal izatea. Eta gero merkatu bateratuari dagokionez lehiakortasuna eskatzen da eta beraz Europar Batasunatik garatzen diren akordio komertzialetan hori asko zaintzea lehiakortasuna bermatzeko gure merkatuan. Eta hori guztia lortzeko bi zutabe nagusi, batetik aurrekontua. Aurre ikusten diren murrizketei aurre egin eta mantentzeko premia azpimarratu dute. Eta bestetik, arrantza politika bateratuan hainbat artikulu aldatzeko beharra ere bai, sektorearen berritzea bermatzeko. Arrantzalen beste kezka nagusietako bat Bizkaiko golkoan 2026an ugaztunak babesteko ia berriz arrantza debekatuko den ala ez. Vous savez, je vais pas vous mentir, on est fin octobre aujourd'hui. Ez dut gezurrik errango, erabakia otsailerako da eta oraindik ez dugu aski elementu ze erabaki hartuko den jakiteko. Aitzitik beharrezkoa da epertain luzerako erantzun bat izan dezagun arrantzaleentzat ulergarriak izango diren azalpen zientifikoekin eta momentuz ez gaude hor. Lan egin behar dugu soluzio ulergarri baten alde, itsasoa ezin baitugu kudeatu arrantzaleak gabe. On ne gérera pas la mer sans les pêcheurs. Ordezkaritza honek zuzenean erabakitzeko gaitasunik ez badu ere lobby lana egin eta arrantzaleen ahotsa Bruselara eramateko konpromisoa hartu dute. Irrien lagunak garagu. Irrien lagunak garagu. Irulegin girean, kurunka urtzai etxean. Proiektu hori orain 2 urte terdi eramaiten dugula eta hor gauzatu da irailean. Irria egin dezagun, etor zaitez gurekin. Kurunka sortu genuen beraz ni nintzen angelun lanean eta nahi nuen urbildu eta baigurin bizi izankin nahi nuen lan egin inguruetan. Ikusi genuen makinarekin elgarrekin ez dinean elkartzen lan hori egiteko. Hemen goegiak bultzatu nahi zuen bere egia eta hemen lokala bat bazen artxiboak helduak ziren eta nahi zuten zerbait sortu. Eta beraz, naturalki jemanetan txartu gira haiekin eta proposatu dute lokala hori jabertzea eta guzti. Irulegiko kulunka urtzenegiak gaur egun 4 aurre errezebitzen baditu ere, datozen hilabeteetan pitaka betetzen joango da. Baxe Nafarroan zegoen behar bat asetzeko helburua duelako. Zeginez batekin jaiten zidan bere aurra eramantzola urepeletik lusora, etzelako atzotokirik egi guzietan. Azkenean hemen gertatzen dena da ez baita euskarazko ajera hainitz, itentet denarekin eta beraz badira batzuk euskaratza direnak, badira batzuk zutena euskararik. Euskaldunek baute 3 urte arte frantsesa entzuten dutela aurzen gehan, eta hori batzuek ez da jenatzen, beste batzuek jenagarri da. Horregatik euskara ardatz izan da zerbitzu hurbil bat eskaintzeko sedea dute bi gazteek. Etxan bezala sentitzea goxotasunean,
lasaitasunean. Gurasoekin lan egiten dugu eramaiten ikutelarik, azkenean aurrak heldu direlarik, elkar lan bat da, azta gauean pastu dena edo etxan pastu dena, sigipen bat da, lanari bakrik pentsatzen da gehiago aheman bat sortzea gurasoekin. Gurasoekin ongi aitzen bagira eta lasai bagira, aurrak sentuko du ere. Eta orain arteko esperientzia ezin izan da berazgarriagoa izan. Bizki kontent, zinez. Ez da itzik, da berastasun bat ni biziki konteniz eta ez da uti dibritzen lanean nahizela azkenean. Egunero higiarekin diteniz eta dena goxotasunean pasatzen da. Etorkizunari begira? Euskararekin segitza, partaigetza batzuk sortzea ere edozoin artistekin eta animazioan onkaiteko. Eta gero ara, kulunka aparte, bera hemen barnekaldean edo euskara egiturak gehiago kaitea. Ziur dena da Irulegiko magaletan gozotasunez kulunkatzen segituko dituzte bertara hurbilduko diren umeak. Onaino gaurko emankizuna gustu bali baduzue gero bibazuek saioan berriz ere elgar ikusiko dugu. Agurtzeko gure herrietan ikus litezken arte garaikide obra berriak nahi duzuen arte.